Tagu, takutarrak. Laranja ere bai. Gora Euskal Herri laranja, laranja behar dugulako Euskal Herri osoa. Zeren eta bere gazteria maite, zaintzen eta babesten ez duen herri batek ez du etorkizunik. Aurrera Euskal Gazteria! Zalantzarik gabe lortuko dugu. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora EH Bildu! Gora! Jarri dugu bide eta horretarako hurrengo urratsa maiatzak 24ean guztiok Euskal Herria Bildu bozkatza izango da. Hau zuek eta eskerrik asko.